Txapelketa horretan, hasi nintzen lehenengo eliminatoriatik, eta hori pasan nuen, sartu nintzen semifinaletara, eta hori ere pasan nuen, eta sartu nintzen finalera. Euskal Herriko bertsolari txapelketako finalera. Niretzat hori zen, ez dakit, amets bat bezala, baina inoiz planteatzen ez duzun amets bat, ez da? Ume guztiek nahi dute atletiken jokatu, edo Ibarren, batzuk ere bai, noski, gongo dira. Baina ez dezu uste inoiz iritsiko zeranik, ez da, atletiken jokatzera, amets egiten duzu, baina ez dezu uste, ez da? Nik ere ez nuen uste, inoiz hor bukatuko nuenik. Niretzat zen oso emozionantea, ez da? Finalean kantatzea gauza handia zen, bertsolari bezala ere gogoratzen naiz nola sentitzen duen, nik pentsatzen zeintzuk egon dira hemen, ni baino lehen, ez da? Hemen egon dira Ustapide, hemen egon da Txirrita, hemen egon da Basarri, hemen egon da Salvador, hemen egon dira Muriza, hemen egon dira izen handi guztiak, ez da? Orain niri tokatzen zait horregotea, ez da? Niretzat zen, sinestezina, eta oso hunkigarria. Eta beste alde batera sentitzen duen, hemen ixten da edo borobiltzen da nire bizitzaren ziklo bat. Ziklo bat hasten dena, ni ikastolan hasi nintzenetik 3 urtekin eta 25 urtekin ailegatzen naiz euskararen templo handira, ez da? Bertsolarien final handira. Hemen izten da nire ziklo vital bat, borobiltzen da, ez da? Hori konstiente nintzen horretaz, etzi eta etxi bereizten etzekien mutilura, ailegatu da ona, ez da? Eta hori konstiente nintzen. Baina, poema hori eta gero, eta buruan bolta asko eman, eta gero, konturatu nintzen hor borobiltzen zela beste ziklo handiago bat. Eta hori zen nire familiaren bizitzaren ziklo historikoa. Ni sentitzen nuen, ni nintzela nire aurrekoek emandako pausoen ondorioa, neurri handi batean lehen esan dudan bezala. Eta horregaitik, pentsatu nuen, bada garaia nire konplejoak kentzeko eta gauzak esateko, ere bai, ez da? Eta nire familiari gauza itxusi asko ere egin dizkiot. Eta orain daukat aukera, ez da? Hori buelta emateko eta eskertzeko. Orduan pentsatu nuen agurrean, ez dakit badakizuen, bertso saio batean daude agurra, hasieran saludatzeko bertso bat, eta bukatzen denean agurtzeko azken bertso bat. Agurrean kantatuko die zerbait. Eta pentsatu nuen, baina ez dut hasieran esango. Esaten badet hasieran, seguru jende guztia, Mantxoreanoan semea, Castellanoa dira bere gurasoak, eta behitu hemen dago, eta joder hori meritua, eta ez dakiz zer, edo auskalo, ez da? Nik ez nuen nahi inorren begirada aldatzea. Ni nahi nuen konsideratzea bat gehiago, ez bitxorraro bat, ez ezer, ez da? Edo horregaiti esan, despedidako agurrean kantatuko diet, ja bukatuta gero. Eta horrela egin. Esango dizuet, nena dezute, zebertzo kantatu nuen. Esan nuen ordura arte, beti isilik edukin dituen gauza guztiak. Ama Extremadura, aita Zamoratik, abuela eta abuelo haien aurretik. Herri hontan sustraitzen asmatzeagatik, neuk ere maita dezaket guztien gainetik. Euskeraz badakit, bersoz darabilkit, dena zuengatik, alaxe dagokit, denek kantatu duten ere ahotik. Hori da, han kantatu nuena.
nik hori kantatu eta gogoratzen naiz, eszenariotik jaitsi eta jende pilo bat etortzitzaidala gainera, batzuk ikusten ditu negarrez, batzuk hola, trentzaurrekora joan ginen, ikusiaren besotik, venga, Ion, inork etzekien eta jende askori impresio handia egin zion, kontxo, lehenengo aldia da, castellano batzuen, mantxurriano batzuen esenea, hemen ikusten duguna, ezta? Eta, bueno, konturatu nintzen inpakto bat izan zuela. Niretzat berriz, nire planteamentoan bertso hori zen oso intimoa, inkluso terapeutikoa, niretzat, ezta? Ez nintzena kapazai banan esateko, kantatu nuen 10.000 personen aurrean, eta telebistan direkton 1.000. Iaia, la tarde de Patriciara joatea bezala, ezta? Baina, konturatu nintzen, bertso horrekin identifikazioa sortu zela.